bizikletaz etorri, ezta, Xabi? Ni ez zu? Gaur ez. Gaur ez, agian bihar bai. Egun ematen etorri beharko nuke. Etorri beharko Egingo dugu hori ere. Ba, gure gaurko gonbidatua agian bizikletaz etorri da gure gaurko gonbidatuak bere bizitza guztia bizikletaren gainean pasatu duelako txirrindulari profesionala izan da oraintxe arte eta orain Laboral Kutxa emakumeen taldeko bigarren zuzendari lanetan dabil bizitzaz, ibilbideaz eta etorkizunaz hitz egiteko gurekin da Biba Peio Goikoetxea. Kaixo Peio, zer moduz? Ondo? Ongi etorri Peio, eskerrik asko etortzeagatik, Itzuli lasai. Bueno, Mallorcatik itzuli berria, ezta, Peio? Bai, horrein dut debuta zuzendari bezala eta ondo, posi. Bai, ondo joan da? Bai. Zela esterketa egin duzu edo ze izan da? Hiru etapa izan dira eta, bueno, hiruretan top 10ean egon gara, txirrindulari desberdinekin, orduan, bai, uste dut helburuak bete eta buelta garela. Oso, ongi, Peio, zure bizitza asko aldatu da, azkeneko hilabeteetan, txirrindulari profesionalizatetik, talde baten zuzendaritza taldean egotera pasatu zara. Zer moduz aldaketa? Ba, azkenean hori ez, mundu berdinean jarraitzen dut, baina ikuspuntua guztiz aldatuta. Eta hor nabil pixkat ondinok moldatzen egoera horretara, baina oingoz ondo. Eta ikuspuntua aldatuta gauza batzuekiko zeneukan iritzia agian aldatu zaizu? Askotan gertatzen delako, ez da, alde batean gaudenean beste aldekoak ez ditugula ikusten. Bai, batez be, txirrindulari bezala, karrerako 4 ordua dira garrantzitsuenak eta zuzendari bezala konturatu naz, goizeko 7:00 afal ordura arte gauza dauzela itxeko eta geratu barik ibiltzen garela. Bizikleta betianik dago zure bizitzan oso txikitatik bizikletan hasitakoa, mailabian bertan, ezta? Noiz erabaki zenuen zuek, zuk profesionala izan nahi dut? Ba, txikitatik, familian beti ukidogu txirrindularitza jarraitzeko zaletasun hori eta txikitan mailabin hasi ginen, bai nita bai anaia, Osaba zan hango zuzendari, eta pixkanaka hasten jun izan gara ziklismoan, baina beti eukido buruan nagusitan ze izan nahi dozu, txirrindulari izan nahi dut, orduan horri tiraka. Bueno, ametsa bete zenuen, 2006an debutatu zenuen, profesionaletan, hanpon egon zinen eta gero mantzana postobon ere bai? Nolako izan zen garaiura, hasieraiek nola gogoratzen dituzu? Ba, hasieran kriston ilusioakin, ez? Azkenean helburu bat betetxia izan zen, beti nahi izan neban txirrindulari profesionalizatia eta da pauso hori ematia oso politxa izan zen, baineretako da inguruko jendiantzako bai. Eta 3 urtez profesionaletan aritu ondoren Euskal Teleeuskadin sartzea lortu zenuen, nola izan zen jauzi hori, nola gogoratzen duzu hori? Hori izan zen ja benetan betetxia, txikitan juten ginen turrera maiot naranjakin txirrindulariak animatzera, gero zubidera naranja zantzita urtetxia, izan zen borobiltzia txikitako amets hori. Garai hartan Mikel Landa zen Euskadi Federazioko Fundazioko presidentea? Hori da, zuzendaria bai. Eta berak orduan izan zuen zer ikusia hortan? Bai, gogoratzen naz Zumaiako triatloia ikusten negala neskiakin da lagun batzukin, eta patian hor helatu gaten malegoian jarrita, telefonua deika, da Mikel Landa zan, esaten urren urterean nerekin kontatu nahi zabela bere proiekturako, eta politxea da kontatzeko. Baina, ez hori bakarrik esan, zerbait gehiago esan zizun, ez da? Murgian, esango dugu berak zer esan zizun, irakurri egingo dizugu. Nire herrian Euskadiko txapelketa irabazi baduzu, nire taldean egon behar duzu. Murgian irabazi zenuen. Bai, holan izan zen. Bueno, ilusioa sartuko zenuen dei hori, ez da? Bai, etxera heldu ginen, da gurasu dita kontatxian, oso posi. 2006an aipatu dugu debutatu zenuela, 2018an garai gogorrak etorri ziren. Zer gertatu zitzaizun? Bai, hori Euskal Telekin sinatuta segiduan, ez nintzen onda aurkitzen, entrenatzen, egunerokoan be gaizki nagoan, ez nagoen osasuntxu, da proba pilo bat egin da gero, eta proba guzti horiek begiratuta ikusi gendun, eskerreko giltxurruna ez zegoala apurtuta zegoala, ez zegoan funtzionatzen, eta bakarrekin egoan lanian, eta hori giltxurruna kendu biharrin zan sostien. Eta hori gertatu zanean, hori esan zizutenean, hor ze pasatzen zure burutik edo ze denak geratu egintzelako momentu batean zure bizitzan, ez da? Bai, hori da, azkenian, hain prozesu luzia izan zen jakin arte zernekan, eta suerte hauken eban ordu hartan osakidetza bikain zegoela, zegoen ikusiko gendun zelan jungo zan hori, eta azkarre topatu sostien hori,
eta lortu gendun topatxia. Egisa da hori kenduta gero osasuntzu urrengo gunean sentitu nintzala. Orduan horrela itxik izanean, osasuntzu nahu goazen saiatzera barriro bizikletak egin. Bueno, horre pentsatzen dut buruko lanketa handia egin beharko zenuela, ze medikuek zer esan zizuten? Medikuek esan zizuten bueltatzeko aukera izango zenuela edo zein ziren aurreneko mezuak? Printzipio ezetz. Azkenean organo bat galtzia da eta goi mailako kirol baten organo bat galtzia zailtasunak ekartzen ditu, ez? Bai errekuperazioan, bai egunerokoan. Baina ni nahiko buru horra naz eta dakatenakin eitxe dut aurrera eta lasaitu inzostan egin beste jakitxiak bagenekila ja zer nekan, hortik hasita esan demala, venga, berriro hasiko naz eta saiatuko naiz behintzat. Burugo horra oso, ze 2 hilabetera bizikleta gainean zinen berriz. Eta pentsatzen dugu horrelako oztopo bat gainditu eta gero bat indartuta etorriko dela, ez da errepidera berriz, ez? Bai, hori da, ez. Azkenean ikusten dozu dana bukatuko dela, ja buruan hori dakazu, hau bukatu da, beste gauza bat inbiarko dut, baina berriro osasuntzu sentitxian eta errekuperaziotan egunetik egunera dauen hobekuntza horri jarraituz, buruak laguntxotxu hori hobeto eramaten. Eta zer izan zen orduan zure gasolina? Zer batez izun indarra? Azkenean egunerokoan gehien gustatzen gatana bizikletan ibiltzia da, eta horri jarraika egunero bizikletan urten nintzen gero eta gehiago gero eta indartsu hau eta urrengo urtean maila honian egotia lortu negan. Eta atzera begiratzen duzunean, zure ibilbidean, badukazu horrela momentu top bat, garaipen ahazte zinen bat, gordeta daukazuna? Garaipen bezala, txirrindulari profesionalizatia eta guzti hau bizi izana. Esango negan hori, egisa da gero Portugalgo itxulian etapa bat irabazin nebala, edo Omango itxulian sari batzuk lortu nitxula, baina batez be profesionalizatia eta guzti hau bizi izana hori izango zen ere garaipen garrantzitsuena. Bueno, txirrindulari profesionala izateari utzi diozu, baina txirrindularitza ez duzu utzi, beste ziklokrosean ikusi zaitugulako oso gustura, ez da? Bai, negutan gustatzen jatan ziklokrosea itxia eta autu hori indotez, aurten txirrindulari bezala ziklokrosean bukatxia, bai familia giruan eitzen dalako eta asko gustatzen jatalako. Modan jartzen ari da hau? Zer etzara bakarra, Izagirre nahiak edo norrik usitugu baita ere ziklokrosean? Bai, egisa da azken urtietan boom handi badauela, bai txirrindularitzako izarrak ziklokrosa eitzen da bizelako bai Banaer, Van der Poel, Pidcock eta guzti hauek, turrian ikusten dugu zen txirrindulariak ziklokrosian dabiz, orduan jendiak horri jarraitxotxa. Bai, txirrindularitzaren zure familiari buruz aritu zara eta zure erretiroari buruz hitz egin dugu, baina zu bazen nuen erretiro hartzeko arrazoi oso indartsu bat, aitatasuna. Nola doa, kontua? Nola aldatu da zure bizitza, zenbat aldatu da? Asko aldatu da, nik egiza esan pentsatzen eban kudeatuko nebala, aitatasuna eta txirrindularitza eraman, ze beti izan oso arduraduna gauzak ondo itxekua, baina etorri jata egoeria eta ez dut jakin kudeatzen. Ez dut jakin deskantzatzen da gero entrenatzen, eta nire maila nahiko kaskarra izan da urten, da nahiko argi lagadozta egoerak onarte izango zala. Orain eukiko duzu bizikletaren atzean aulkitxo txiki bat jarrita, ez da? Bai, prozesuan nahu, bizikleta txiki zaila olentxero gekarri zoskun etxera, eta badabiz horre. Behintzat aitzak iza ez eukitxia berak bizikletan egitzeko. Baina oso interesgarria da, ze askotan aipatzen da, ez da, amatasunak eta kirolari profesionala izateak ezin direla kompatibleak izan, edo hor arazoak sortu daitezkela, ez da? Mai gainean jartzen da hori, zure kasuan, aitatasunak eragin dizula esan dezakegu? Bai, nik behintzat nire kasuan, azkenean aitatasuna oso gauza pertsonala da, familia bakoitzak beria daka, eta jakingo dabe batzuk kudeatzen ikusten dugu moduan, baina nik ez dut jakin. Eta naizta txirrindularitzan mundua asko guztau, bai amets etorri aurretik eta aurreko hilabetetan eta ja etorrita argi eukinean lehentasuna aldatu indala. Lehen txirrindularitza esan lehentasuna eta bai ama eta bai ametsia. Txirrindulari izena jarri diozu gumeari? Eta bertsolari. Amets txurruka? Amets, ez da? Bai, txirrindulari eta bertsolari ere behar bada, Euskalo, zuk esan duzu bezala. 2008an erronka berriak, esan duzu, debuta asteburu honetan bertan eginda zatoz, gustora etorri zara, profesionalizatetik pasatu zara, laboral kutxako zuzendari orde izatera. Aldaketa hau,
ze izan da zure bizitzan, nolako aldaketa izan da, nolako urte hasiera izan da zuretzat? Ba, kriston zurrunbiloa izan da, nola aitatasuna ez duten kudeatu lasai hartu nahi nitxun urrengo urtia, baina aukera hau etorri jata eta asko gustatzen gatan aukera bazan. Bai laboralkutxak, bai taldiak esan sostien hemen egon behar zara, hau da zure tokia, zurekin konfiantza dakau postu honetan, eta ezin izan dut ezetxe esan eta gogotxu. Eta nola egokitu zara taldera? Ongi hartu zaituzte? Bai, asko errestu doztie neskek sarreraz, igarri hotez, azalpenak emotian entzuten sostiela eta adi egon diala eta horrek konfiantza eman dozta. Zer da zu transmititu nahi diezuena, zuzendari bezala? Azkenean hori, bigarren zuzendari bezala nau, baina badakau Jon Lazkano lehenengo zuzendari bezala, berak eixau danak kudeatzen dau, bai egonaldixak, pertsonala, bidaia zelan egin, zelan ezein, eta nik oraintxe bertan hori ikasteko dakatenez, azaldu aldotena da egoera teknikoak, lasterketan gertatzen dian egorei nola aurre egin, holako gauzetan nire esperientzia behintzat erakutsi. Bueno, txirrindulari izatetik zuzendaritzan egotera pasatu zara, eta gizonezkoen txirrindularitzatik emakumezkoen txirrindularitzara pasatu zara. Ez dakit aldaketa hundirik ikusi duzun, nola bizi duzun hori, zer behar du emakumezkoen txirrindularitzak? Ikusi dutena da, azken finean txirrindularitza dela, ez? Bai bat eta bai bestia. Egisa da, baditxula gauza desberdin batzuk, baina txirrindularitza da. Egisa esan asko betu da euren egoera, aukera bikaina dakate laboralkutxakin txirrindulari profesional izateko eta animatzeko moduan dauz Euskal Herriko neska gazte guztiak txirrindulari izatera, egoera pixkanaka polit jartzen ari da eurentzako bebai eta aukera politxa da. Ze erronka, ze helburu dituzue, World Tourra hortxe, ezta? Bai, aurten ez dugu lortu World Tourrera salto itxia puntuen gaitxik, baina bi urteko tartia dakau puntu horiek jasotzen hasteko eta ia 2 urte barru hor gauzen. Eta hurrengo lehiaketan non duzu, hurrengo lasterketa? Orain asteburuan Almerian klasiko badakau eta gero Golturreko lasterketa dakau eta Valentziako itxulia. Hau ez da bukatzen, Ez da bukatzen. Eta txirrindulari askotan gertatzen zaie, ez da, ibilbidean badoaz eta aldapa handi bat eta sorpresak bidean asko izaten dira eta gaur ere sorpresa badaukagu zuretzat. Pertsona bat agurtuko dugu, ean hor dagoen bestaldean. Maili Goikoetxea, arratsaldeon! Arratsaldeon. Kaixo, Maili, zure nebarekin ari gara hemen berriketan eta bere ibilbide profesionala aipatu dugu, eta bar, zu egon zara bere ibilbide profesional horretan errepide bazterren animatzen? Bai, azkenian etzian eta familizan ohitura handisa egon da juteko bere karrerak ikustera eta mundu osoko bide ertzetan bertan egon gara animatzen. Eta zuk, aipatuko zenuke bakarren bat oso gogoan daukazuna oso berezia izan zelako zuentzat, familiakoak, senideak, gertukoak, berari begira zeundetelako eta oso hunkigarria izan den momenturen bat? Bai, oin gertuko bat aipatuko dut azkenian, ziklokrosean elkartu ginen bere azkenengo karreran familia eta lagundanak eta nahiko hunkigarria izan zen azkenengo momentu hori. Maili, eta nolakoa da, Peio, nolakoa da zure anaia? Ez txirrindulari gisa baizik eta anai gisa, pertsona gisa? Oso arduratsua da, oso kontu handiakin ibiltzen da gauza danekin oso profesionala, edo zer gauza hartzen dau ardura askokin, eta hori, batzutan ez dau holan adierazten, baina oso zaintzailea eta maitagarria dabe. Arduratsua da, buru gogorra, berak esan digun bezala, eta indartsua ere bai, ze begira nola eman zion buelta gaixotasunari, ez da, nola jarri zen berriz bizikleta gainean. Zuek, senide bezala, zuk arreba bezala, nola bizi izan zenuen momentu hori? Arduratuta, baina bere jarrera ikusita, bere jarrerak asko laguntzen dau dena ondo eruaten, hori indartsua da,
eta beti iten dago aurrera, hasi que lasaitasunez eta behatzak gurutzatuta edo aurrera eruan genuen. Peio, nolakoa da, Maili? Nolakoa da zuen arteko harremana? Oso ona, ez? Egisa da oinetxian gitxe gotena zela, ze ermutik errenteriara mugitu naz, eta gainera bera Gasteizen ikasten dago, eta ez gara asko ikusten, baina beti egon gara oso batuta etxian, eta oso ondo. Eta esan digute, zuen artean, Anai Arreben artean, nahiko konplot eta iseka eta horrelako historiak asko izan dituzuela. Bai, egisa da beti esaten da bela nina zela etxeko favoritua edo, eta heltzen zen bakoitxian beti dakatela nik nahi duten afarixa, eta nik nahi duten ez dakize, baina bai, oso ondo duten da. Maili, hori egia alda? Bai, totalmente. Azkenian, gurasoek beti euki dabe oso argi hirurontzako, gure ametsak eta nahiak aurrera eruatia, eta bai gisa da azkenian Peio entrenatik bueltatzean edo beti sekatela dana oso ondo prestauta, berak dana ukitzeko. Aizu, Maili, eta zure bizikleta nolakoa da? Nik ez dakat bizikletarik. Nik nahi dut argazki kamera. Bai, ze Maili, hori esan digute, ez da? Peio hori familiatik datorkiola txirrindularitza, baina zu omen zara familiako ardi beltza, hori horrela da? Bai, banaz. Beste hobi batzuk aukeratu ditut. Bueno, bizikletarik ez, baina esan duzunagatik behintzat, Anaiari argazki asko aterako zen izkion, ez da, sekulako albuma izango duzu hor gordeta. Bai, egisa esan bai. Bueno, Peio, hori ere behar da, ez da? Argazkiak ateratzen dituen norbait. Bai, gaur egun egisa garrantzitsua da argazkisa momentua baino. Hoxe. Suerte aukio. Eta ze ilusio egiten duen, karrera baten ostean, zure argazki polit batzuk eta argazki on batzuk edukitzea, ez da? Egisa. Gainera arrebak aterata badia hobeto. Maili, arro altzaude nebak egindako ibilbidearekin? Bai, oso arro gauz danak, inguruko danak. Azkenian ikusi dugu zenbateko lana indauen bere ametsa lortzeko, eta kriston ilusioa egiten da berarekin hori partekatzia, eta oso arro be hartu dugu zen erabaki ez, eta oin hartu dauen bideaz be. Eta nola ikusten duzu, orain hartu duen bideo horretan, zuzendari bezala nola ikusten duzu? Beti bezala, profesional eta dakite aldauen onena ingo dauela, bere taldekideak aldaben hobetoen dana egiteko. Bueno, eta aita gisa zer moduz ikusten duzu, Anaia? Oso ondo, igartzen da ahalegin asko egiten dauela eta asko maite dauela amets. Eta igartzen da. Erki, notizia ona dira horiek eta ematen du zuri ere zuzendaria zerbait esaten ari zaizula fingeriotik, ez da, Maili? Ez que jausten jataz. Oso ondo, hori Anaia izango da edo, Anaiak esango zion norbait zuri mezuren bat bidaltzeko. Bueno, Maili Goikoetxea, benetan plazera handi bat izan da, eskerrik asko, gure galdera irantzuteagatik, eta, zuk ere izeba paperak egin beharko dituzu aurrerantzen, eta lan gehiago daukazu, beraz? Esarka da denontzat, Bai. Ongi izan. Peio, elkarrezketan aipatu diguzu hasieran ez da, umetan txirrindulari izan nahi zenuela. Zer da zuretzat bizikleta? Oinarte dana izan da, ez? Hori bakarrik indondere bizitzan, pixkat igual tristia izan lehike, baina hori indot. Bi egunero esnatu, bizikletan ibili, eta hortaz gozatu, geston gero gauza gizau inditut, baina batez behar datxa hori izan da. Eta niretako dana izan da, oinarte. Eta orain zer egiten duzu, bizikletarekin ze harreman daukazu, orain? Ibiltzen zara edo... Justo tarte hilabete hauetan gitxia ibili naz, nahi nebana baino gitxia, baina nahiko lanpetu eta ibili naz temporada hasierak kudeatzen da, eta jarraituko urtetzen, baina aldanean. Badira txirrindulari batzuk ez da, bukatzen dutenean beraien karrera profesionala denboraldi baterako bintzat erabat uzten dutenak. Bai, asko dauz, azkenean jendia daue txirrindularitza ondo ematen jakola, eta horregaitxik diala txirrindularitzak, baina nire kasuan hori gustatzen jatalako izanaz, eta
eta jarraituko seguro, bizikletan ibiltzen. Zein izan duzuzuke erreferente txirrindulari bezala? Lehen aipatu duzu ez, Ametxurruka, suerti aukidote berakin entrenatzeko, bera markinarra ni ermuarra, eta kilometro asko induz batera, eta beran grina eta beran lasterketan sekan gogua eta grin hori eredu basan eredako. Eta bigarren zuzendari gisa, orain baduzu erreferenterik? Eukiditzu, zuzendari asko eukiditzuet bidean, ez? Eta aipatuko neban, hainbeste eukitzean, badakitela gauza ona zein diain, baina batez ikasiot ze gauza ezin. Neri indostien gauza txarrak saiatu ez errepikatzen. Batez be... Bueno, Peio, benetan plazer handi bat izan da zu hemen izatea. Urte hasiera ona izan dela esan diguzu, emaitza politekin itzulitzaretela, beraz horrela jarraitu bezala urteak, eta eskerrik asko eta zorte hon. Laster arte. Bide honetan. Zueri. Mila esker benetan, mila esker.